Kaixo, errukuizale. Gaurko saioari top 14ko azken aurreko jardunaldiko laburpenekin emango diogu hasiera. Gero, Euskadiko emakumezkoen selekzioaren berri emango dizuegu, txapelketa autonomikoa irabazi dute eta. Jarraian, Irunera gerturatuko gara Gipuzkoako klub historiko hau hobeto ezagutzeko asmoz. Ondoren, ordiziaren eta beraberaren laburpenak esineko dizkizuegu, borroka estua maitabiltza biak. Eta azkenik, getxora jango gara Kirolaren Euskal Akademia zertan den ikustera. Hemen hasten da, 4. denbora. Miarritzek ezin izan zuen garaipenik eskuratu Parisen, baina gutxienez puntu bat lortu zuen. Baionak aldiz Brive menderatu zuen azken aurreko postutik irteteko. Miarritzek ezinezkoa izango du 6. postua eskuratzea eta Europarako txartelik gabe geldituko da. Bekaldean bitartean Baionak azken aurreko postua utzi du, baina Montauban oso gertu dauka. Miarritzek Clermont jasoko du inolako presiorik gabe, aukerarik gabe gelditu baita gora begira. Eta Baionak Montauban garaitu beharko du jeitsiera postua ekiditeko. Racing Metro Miarritze lehen 6etan sartzeko txartelaren bila dabiltzen bi ekipen lehia. Miarriztarrak erasoan Racingen zelaia okupatzen eta aintzinakoen nagusitasunaz baliatzen da trai, punpalasterrez punduak hartzeko 35 metroetatik. Miarritzek ustartza jokatzen du Racingen 22 metroetan, hortik adiniordukik baloia libratzen du, kontrakoen defentsa erne bada ere, jasbilik baloia Bartzelari emaiten dio, hori aintzinatzen da eta balsok baloia eskuratzen du, eskuin eskinean entxegoa markatzeko. Lehen zatiaren bukaeran, Wisniewskik zigor kolpez lehen punduak emaiten dizkio Racing Metrori, pausan Miarritze 14, Racing 3. Bigarren zatian, Miarriztarrek erasoaldi edera zelaiaren erditsutik antolatzen dute. Trai defentsaren artetik pasatzen da, geldi ezina 30 metroetan, terrain, lore, gobele sustengoan dira, baloia eskuz esku pasatzen da, entek harrapatzen du eta azken metroetan, besopean atxikitzen du, entxegoa sartu arte. Xabal eta Racingeko beste jokalariak ez dute amore maiten. 30 metrotan jokatzen duten eskasetik, Delape, Miarriztar oiak baloia airean biltzen du. Segidan, Racingeko aintzinekoek ustartze lasoa osatzen dute. Miarriztarrak defentsan ari dira, baina ezin dute multzua erogarazi. Saiatzen dira uholde xuri urdina gelditzen, baina Racing ongi antolatua da, ongi lotua eta metroz metro aintzina doa. 20 metrotan geldituak dira, baina multzua ez da desegiten, baloia beroan dute beti. Racingek bide beretik segitzen du, beti zuzen, azken metroak indarrean eta marragainean, Leok baloia lehertzen du, entxegu eremuan, bideoan entxegua onartua da, Racingek pundu desberdintasuna tipitzen du. Miarritzek joko nahasia du eta utxak lerrokatzen ditu, Mertensek 50 metroko agartelatzea saiatzen du eta baloia pasatzen da. 19 eta 22, Miarritze beti aintzinean. Miarritzeko ustartzela soan, gorriak baloia galtzen dute Racingen 30 metroetan. Xabantzik zangoz urrun botatzen du, balsok baloia harrapatzen du, lurreratzen da, baina sustengoa berantarekin etortzen zaio. Balsok ez baitu indarrik egiten baloia libratzeko epaileak zigortzen du. Txartel horiz 10 minuten zat kanporatua da baloia lurrean atxikitzeagatik. Eta ekipak berdin dira, biak 22 pundutan. Azken minutan ustartzetik Xabalek Miarriztaren defentsa zilatzen du kargatuz eta baloia hartzen du loruk, marra pasatzen du eta entxegua markatzen. Racing jaun eta jabe etxean, Miarritzek lehen 6etan kalifikatzeko azken aukera utsegin du, 29 eta 22 galduz. Baiona Brive, xuri urdinen aurtengo azken partida Jean-Doge zelaian. 18.000 dienden aintzinean Garziak 55 metroetatik eta aizaren kontra zigor kolpez punduak hartzen ditu. Palizonek erantzuteko aukera du eskuinetik 50 metroetatik zigor kolpez pundutzea lortzen du. Pausan Baiona 16, Brive 3. Brive lurreko jokoan nagusitzen da Baionako 30 metroetan.
Perrik atera baloia biltzen du Estebanezek, bainan 15 metroetan kuki egiten dion pasia mozten du Gerberrek eta lapurtu duen baloia besopean korrikaldia abiatzen du eta Entsegu ere muraino diren 80 metroak igaro eta Entsegua markatzen du hagen gibelean. Brive erasuan dabil eta lurrean finkatu baloia eskuin aldera botatzen du Perrik. Nun zentroak harrapatzen du, Peraz eta Mazar engainatzen ditu eta Entsegua markatzen. Eta hola segitzen dute beltzek, zelaiaren erdian Estebanezek baloi on bat biltzen du, Baionako defentsa itzuli pasatzen du, 22 metroetan sartu arte. Kukek baloia lurrean finkatzen du eta gibeletik datorren Peugeoanek biltzen du, alde tipitik pasatuz, Entsegu ere muradoa, Entsegua markatzerat. Baionak ustartza jokatzen du, Briveko 5 metroetan beltzek pusatzen dutelarik, Filipok baloia ateratzen du eta indarrean jautzi egiten du Entsegu ere muan erortzeko. Baloia lurrean lehertuz, Entsegua. Baionako 40 metroetan orkerak baloia ateratzen du, Estebanezek hartzen du eta ikusia duen zilotik pasatzen da, defentsa suri urdina gibelean utziz, hagen aldera doa, Entsegua sartzeko. Estebanezek alegiazko pasez suri urdinak engainatu ditu, zailena egina zuen. Baionak ala ere garaipen garrantzitsua segurtatu du, 33 eta 25 irabaziz, mantentzeko leian segitzen du. Euskadik, Valentzia eta Andaluzia garaitu zituen lehen jardunaldian. Ondoren finalean Madrildarrak izan zituzten aurkari eta gureak irten ziren garaile. Beraz, Euskadi izan zen txapelduna Madrilen aurretik. 3. postua Kataluniako neskek eskuratu zuten. Hurrengo jardunaldian Gaztedi eta Getxoren arteko joaneko partida izango da Gasteizen. Euskadiko emakumeen errugbi selekzioak asteburuan estatuko txapelketa autonomikoa jokatu zuen A Coruñan. Gure neskek hasiera-hasieratik erakutsi zuten 15eko bikaina osatzen dutela eta txapelketa irabazteko hautagai sendoak zirela. Taldekako fasean Valentzia eta Andaluzia hartu zituzten mendean euskaldunek, modu horretara finalerako zerkatuz. Valentziari egur handia eman zioten, eta Andaluziarrekin lan handiago egin behar izan zuten arren garaipen garbia eskuratu zuten, 17 eta 0. B multzoko emaitzak ikusita Madrileko taldea izango zuten aurkari finalean, partida orekatua aurre ikusten zen oso. Eta finala parekatua izan zen benetan, baina azkenean Euskadiko 15koa irten zen garaile. Neurketa, bitako edozeinek irabazezakeen, baina 15 eta 10eko emaitzaz azkenean Potiokaren talderentzat izan zen garaipena. 4. denboratik, zorionak neskak.